Jakin kultura aldizkaria ja 1996an sortu zen. 57 urte baditugu, beraz, baditu aldizkariak. Aldizkaria egiten denbora osoan, aldizkariaz aparte liburuak ere egin izan ditugu, eta beti bai batera eta bai bestera, batez ere euskal kultur mugimentua lagundu egin izan dugu, pentsamendu aldetik, bai islatuz sortzen dena eta baita ere elikatuz pentsamendu hori. Beti, eta hau azpimarratzekoa da, talde bat egonda jakinen atzean, eta talde hori ez da izan talde isolatu bat, baizik eta euskal kulturgintzan txertatua eta oso integratua beste proiektuetan ere barne-barnean egon izan dena. Lehen ere, hasiera berriak nolabait izan ditugu, bat baino gehiago, batez ere 1997an, frankismo garaiko debeku ondoren, baina nik esango nuke oraingoa dela aldaketarik handia. Produktuan, aldizkaria, sekula baino biziagoa, arinagoa, koloretsua, eta aldi berean gainera digitala eta paperezkoa batera geratzen dena. Gero webgunea indartu dugu, webgune moderno bizi eta oso betea agertuko da. Hau guzti hau aurrera eramateko talde bat dago, eta talde horrek esku geldituko da jakin berri. Lehengo talde historikoa, gu lauk hori osatu izan duguna, Joseba Intxausti, Jose Zurmendi, Paulo Akera Batzata eta ni neu, atzean egongo gara, beti laguntzeko prest, egitura bera ere aldatu dugu. Orain, hemendik aurrera fundazio izango da jakin fundazioa. Zergatik fundazio? Horrek bermatzen duelako ondarea, hain zuzen ere euskal kulturaren eta euskararen alde betirako guztiak. Personak erretiratuko dira, baina proiektuak hor segituko du eta ondareak hor segituko du. Hortarako jakinkide gehiago behar dugu, proiektu hau bultzatuko duen jentea, proiektu honetan integratuko den jentea, eta horiekin guztiekin seguru gaude pauso berriak eta urrats berriak emango dituela jakinek. Jakinek aurten 57 urte ditu, baina ez dago zahartua eta ez zaharkitua, udaberrian dago. Proiektu berriekin aurrera egiteko. Egin dugunaz eta jakinek egin duenaz harro gaude, pozik gaude, baina erabat sinisturik gaude, etorkizuna iragana baino handiagoa duela jakin.